Bueno, ekuazioan artean dago kontzeptu bat dana ekuazio baliokide. Zer da hori? Gogoratzen baduzue dira, bi ekuazio dira baliokide, baldin eta soluzio bardinak badituzte. Vale? Bueno, inekuazioetan eta ekuazio baliokideak lortzeko ekuazioaren barruan mugimendu batzuk alziren egin. Bai? Danok egiten dituguna gau da. Alde bietakoa bider zenbaki bardina, dosati zenbaki bardina, edo alde bietakoa gehi bi, alde bietakoa ken zazpi, edo zuek egiten duzuenean, hau bestaldera doa egan egiten eta plus batzen dagoen eskentzen jartzen dugu, bueno, olako mugimenduak, hau da, ekuazioa modifikatzeko erabilidea ditugun mugimenduak, beti, ekuazioaren soluzioak modifikatu barik. Bai? Bueno, hori da ideia. Ba, inekuazioetan ere, ba, mugimendu batzuk alditugu egin, beti mantenduz, inekuazioa jarretzen dela, betetzen, x balio bardinekin. Bueno, zeintzu dira horiek? Lehenengoa, zenbaki bat batzea alde bietan. Ekuazioen bezala, eh? Nik adibidez, zenbaki bat badaukat, x abada txikinago bost, iru baino, hau da, irutik baina hiru baino txikiagoa dira zen guztiak, vale? Ba, x gehi bi txikiagoa izango da bost baino. Ba, klaro, hiru baino txikiago guztiei gehi bi egiten badiet, bihurtuko dira bost baino txikiago guztiak. Beraz, amengoa. Vale? Kenketa eginez gauza bera, kenketa egiten badugu, hiru baino txikiagoa dira guztiak, ba, minus lau egiten badugu, ekizken lau izango da txikinagoa minus bat baino. Bale? Irutik. Iruken lau, minus lau. Minus bat, barkatu. Bale? Beraz, irua baino txikinagoa direzen guztiei, ken lau egiten badiogu, ba, geratuko da minus bat baino txikiagoa diren guztiak. Ondo. Zer gertatzen da, bider bi egiten badugu. Ba, hiru baino txikiago direzen zenbakiak danak bider bi eginez geratzen dira danak sei baino txikiagoak, ez? Beraz, bi ekiz txikinagoa sei baino. Bai? Bueno, hemen dator gauza bakarra modifikatu behar duguna. Eta da, edo aldatzen dana. Zer gertatzen da bider zenbaki negatibo bat bidertzen dugunean? Egia da, bai, hiru baino zenbaki txikinagoei bider minus bi bidertzen badiegu geratzen dela direla txikinago minus sei baino. Bueno, konprobatuko dugu. Adibidez, bi. Bi da, hiru baino txikinagoa. Bider minus bi geratzen da, bi bider minus bi, minus lau. Eta, bai, geratzen da. Bi bider minus bi, minus lau. Eta, iru bider minus bi, minus sei. Bai? Zer handaz? Minus lau, txikinagoa, minus sei da? Ba ez. Minus lau, handiagoa da, minus sei baino. Bale? Ba, inekuazioetan, mugimendu guztiak ekuazioen modu, ekuazioetan egiten ditugun moduan alditugu egin bakarrik bidertu edo zatitu zenbaki negatibo batekin hori egiterakoan desberdintza ikurra ba, aldatu egiten da. Txikinagotik handiagora. Bai? Bider minus bi bidertzen badugu zenbaki bat txikinagoa iru baino dana, geratzen da, emaitza handiagoa dela minus sei baino. Bale? Bueno, hau, benetan alda izan zegoen buru hauste bat ebazpenetan. Bada ustrukoak hori dana, ba, saiesteko, arazo hori saiesteko, baina alde izan benetan arazo ponte bat. Bale? Bueno, bakuntan izan ez, bat, gehi zenbaki bat,
Ken zenbaki bat, bide zenbaki positibo bat edo zati zenbaki positibo bat alda egin arazo barik alde biak, alde bietan gauza bere egiten badu. Dane? Arazoa dator, bidertu edo zatitzerakoan zenbaki negatibo bateaz alde biak. Hori egiten dugunean, erdiko ikurra, erdiko desberentza aldatu egiten da. Ba, eta kontrakoa ipintzen dugu. Txikinago bada, orduan handiago ipini. Bale?